Serie, programa edo telebista zaleak zarete, telesailak txoratu egiten zaituzte, mugikor tablet, telebista edota edozein gailu erabiltzen baduzue, hala bada gaurko solasaldia interesgarria izango zaizue. Ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak azkenaldian antolatzen dituen zuzeneko hitzaldietara. Eneko nauzue, kazetaguneko langilea eta kazetagunean aritzen naiz nire lankide guztiegaz batera. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz. Zeuen etxeetara zuzenean gure YouTubeko kanalean. Gogoratu, zuzenean ikus gaitzakezuela, baina baita ere, YouTubeko kazetaguneatik kanalean eskuragai eta ikusgai dauzkazuela orain arte emandako hitzaldi guztiak. Beraz, eskerrik asko hor egoteagatik kazetaguneko langileok sortzen dugun lantalde guztiaren izenean. Beraz, pizkanaka ekin diezaiogun gaurko gaiari dagokionez. Hala ere, gogoratu ere, sare sozialetako erabiltzaileak bazarie, gaurko moduan YouTubeen gaituzuela, baina baita ere Facebook, Xen eta Instagramen. Baita ere zuen herrietako kazetagunetan eta bloga ere badekogu. Hor pantailan linka ikus dezakezue. Beraz, kazetagunaren berri jakin nahi baduzue, aukera nitz, aukera asko dauzkazue. Eta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Streaming plataformak. Hau da, gaur hurrengo ordu erdian streaming plataformen inguruan ariko gara eta geuk adibide batzuk jarriko dizkizuegu. Baina zer dira ba streaming plataformak? Streaminga interneten bidez transmititzen den edukietako teknologia dugu. Hau da, edukiak interneten bidez transmititu egiten dira. Hau da, une honetan, momentu honetan, streaminga dela medio nik hitzaldi bat ematen ari naiz. Hau da, zeuen gailuetatik hitzaldi bat, pelikula bat ikus dezakezue, zuzenean hala ez, baina non dago koska zeuek eduki hori ez duzuela zeuen gailuetara deskargatu behar. Hau da, zuzenean ikusten duzue pantailaren bidez, baina edukia mobilera deskargatu barik. Azken finean, musika, irrati saio, telebista eta podcastak ikus ditzakezue streaminga dela medio. Hau da, audioa edo bideoa etengabe ikusten duzue, baina fitxategi horiek deskargatu barik. Eta hori izan ere, abantai handia da, izan ere edozein momentutan ikusiko duzue. Deskargarik egin barik. Beraz, gogoratu, streaming plataforma online zerbitzuak dira. Multimedia edukiak ikusteko. Filma, telesail, musika, podcastak eta gauza gehiago. Beti ere, deskargarik egin barik. Edukia zuzenean transmititu egiten da streaminga dela medio. Honek abantail asko dauzka. Erosotasuna, hau da, internetera konektatu eta aurrera. Eduki aukera zabala, hau da, mundu osoko film, telesail, podcast, programa edo dana dalakoa. Malgutasuna, hau da, zeuek ordutegia jarriko duzue. Eguerdian, gauean edo goizeko sortze, hau da, zeuek plataformara sartu eta zeuek nahi duzuenean edukia ikusiko duzue. Hau da, ordutegia zeuek jarriko duzue. Eta baita ere pertsonalizazioa, hau da,
gogokoen dituzuen musika, programa, telesailen zerrendak egiteko aukera. Hau da, telebizion a la carta esaten dalez. Streaming plataformak, hau da, gauza askok eta askok harpidetza eredua daukatela. Hau da, bai, plataforman izen emon, baina sozio edo harpide egin beharko zarie. Eta asko doainik izaten dira. Hau da, propaganda daukazut artean, baina beste askok hileko kuota izango dute. Eta ordaindu egin beharko duzue. Hau da, doakoak direnean, musutuk direnean, bai, doainikoak, baina publizitatea ikusi beharko duzue. Hala ere gero adibide moduan, primeran dalako plataformari buruz hitz egingo dizuet. Hau da, izan ere primeran Euskal Herria mailan dagoen plataforma berria bai da. Hala horri buruz geroago hitz egingo dugu. Hau da, primeran, eta zuk zeure buruari galdetuko dizueneko, zer da primeran dalako hori? Primeran, Euskal Streaming Plataforma. Hau da, doako streaming plataforma. Euskaraz topatuko duzue. Eta bai tablet mugikorretik eta baita ere zeuen ordenagailu edo Smart TV-tik konektatzeko aukera izango duzue. Beraz, bai mugikorra, telebista, tableta edo dalako gailua duzuela, bertatik konektateko aukera izango duzue. Beraz, ondo apuntatu ezazue. Primeran, Euskal Streaming Plataforma. Hau da, Euskal Herrian egonda, ondo dago eta nahiko interesgarria izaten da. Doakoa da, hori gogoratu, kontutan izan behar duzue, doako plataforma. Musutrup, eta azken finean, hor adibidez, pantailan jarri dizuedan moduan, barolako interfaza olakoa izango litzateke. Hau da, zeuen ordenagailuetan edo tabletean primeran zuzenean jarri, eta olako pantaila topatuko duzue. Zer da? Zer topatu dezakezue bertan? Filmak, fikziozko film luzeak, Euskal Herrikoak edota nazioartekoak, baita ere dokumentalak, bai telesailak, hemengo telesailak eta nazioartekoak, programak, aurrentzako programak, musikalak, sukaldekoak, dokumentalak eta askoz gehiago, eta baita ere askotan olako edukin esklusiboak, hau da, estrenoak eta olako edukin esklusiboa. Azken finean nahiko aukera anitz dauzkazue. Eta telebista gogoko baduzue, edozer gauza primeranen topatuko duzue. Hor adibidez, pantailaren eredu bat jarri dizuet, dokumentalak, thrillerrak, komedia, drama, musika, sukaldaritza, aurrentzako edukiak, azken finean aukera anitz dauzkazue. Beraz, doakoa da, irisgarria, baina zer diozu irisgarria? Bai ordenagailutik, mugikorretik, tabletetik, edo eta baita zeuen telebista inteligentetatik sartzeko aukera. Eta gogoratu, edukin aukera zabala. Hau da, edozen gauza bertan topatuko duzue. Azkenean betiko moduan trastea atxean dau kosta. Gauza da, primeran erabiliko baduzue gogoratu, berti ere erregistroa bete behar duzuela kontu bat sortzeko. Nahiko errezala erregistroa betetzea, hala ere kontua sortzeko arazoak badauzkazue gogoratu, pasa zaitezte zeuen kazetagunetik, hartu ezazue itxordua eta tutoria bat dela medio bertan gustura lagunduko dizuegu primeranen kontua sartzen. Azkenean gogoratu betikoa, korreo elektronikoa, pasaitza, izen abizenak
eta zeuen datuak sartu beharko dituzue primeraneko arpidedunak egiteko. Beraz gogoratu, primeran. Baina primeran ez ezik, plataforma gehiago dauzkazue. Eta hurrengo minutuetan nik adibide gehiago jarriko dizkizuet. Hasteko, Pluto TV, Pluto bai, Pluto izena, ezaguna izango zaizuez, Pluto txakurra esan ez da, bertan adibide abadeko zue, Pluto TV, doako streaming plataforma, telebista kanal eta edukiak eskainiko dizkizue. Hau da, bai, musutu da doakoa, baina gauza da, bai, propaganda eta iragarkiekin topatuko zariela. Baina azken finean Pluto TV, zeuen mugikor, telebista, tabletik eskuratzeko aukera izango duzue. Lineako telebista zerbitzu bat, doakoa, diru-sarrerak non? Iragarkiak. Iragarkiak eta iragarkiak. Sistema honek Pluto TV-ek bi zerbitzu mota eskainiko dizkizue. Alde batetik programazioa irekia, hau da, betiko telebista kate kanal batzuekaz, baina horrez gain streaming zerbitzua, Netflix ezaguna egiten zaizua, hau da, Netflixen antzerako streaming zerbitzua, 250 kanal baino gehiago eta 1.000 ordu baino gehiago programazioa. Beraz, telebista teleserako badituzue gogoratu. Pluto TV. Honen askotan izena izaten da, bertara sortu, kontu bat sartu, frogatu saiatu eta gogo baduzue itxi, bestela, beste bat hautatu eta aurrera. Dena den gogoratu, Netflix erabiltzaik bazarete, hau antzerako streaming zerbitzua dala. Hor adibidez, adibidez jarri dizu eta Pluto TV eta hor badeko zuez, mota guztietako kanalak eta edukiak. Pluto TV sistemaren barne. TV5 Free. TV5 Free ezaguna egiten zaizue. TV5 Free beste doako streaming plataforma. 200 kanal baino gehiago. Azken 7 egunetan kanalak ikusteko aukera. Hau da, imaginatu atxoko programa galdu zenutela. Atxo emandako programa telesail hori ikusteko aukera izango duzue. Hau da, programazioa kontrolatu, hau da, programazioa gelditu. Atxera aurrera, hau da, zeuek telesaila ikusten ari zaretenean, berau gelditzeko, aurrera egiteko edo atxera egiteko aukera izango duzue. Eta baita ere pertsonalizazioa aukera. Zeue kanalak ordenatu, kanal taldeak sortu edo dana dalakoa. Hau da, imaginatu neuk sukaldaritza gogoko dudala. Sukaldaritza kanal bat sortu eta bertan telesail edo sukaldaritzaren inguruan aritzen diren programa desberdinak sartuko ditu. Hau da, ordenagailuak karpetak egite ditugun bezalaxe, hemen ere zeuen kanalak kudeatzeko aukera izango duzue. TV5 Free. Hor adibidez, ideia hartu dezazuen, badeko zuen, kanales, planes, contenidos, tienda, blog, aukera asko dauzkazue, aukera nitz. Eta betiko moduan, hemen ere, naiz eta doainikoa izan, kontua edo erregistroa bete beharko duzue TV5 Free galako honetan. Hor argiago ikusiko duzue, izan ere batzuetan, argazki batek 1000 hitz baino gehiago balio dau olako edukinak ulertu ahal izateko. Hor adibide doainikoa da, baina gogoratu bai, naiz eta doainikoa izan, TV5 Plus eta TV5 Premium planak dauzkazuela. Horiek bai, horiek ez dira doainikoak izango.
Runtime ezaguna zaizue. Runtime streaming plataforma, doakoa, hainbat film, telesaila eta zuzeneko telebista kanalak. 1000 titulo baino gehiago, katalogoa badeko. 7 zinema kanal tematiko eta seriak bebai. Doakoa da, baina gogoratu, iragarkiak eta plataforma honek publizitatea ere badauka. Normalean, erregistroa betetzen dugunean eta hilean kuota ordaintzen badugu, normalean kasu horietan ez dugu propagandarik edo iragarkirik izango. Doakoak direnean, hau da, streaming plataforma hauek doakoak direnean, bai, iragarkiak eta publizitatea izango dugu. Ordenagailuan, telebistan edo mugikorretan, aplikazioetan eskuratzeko aukera izango duzue. Hora, adibidez, argazkia jarri dizuet, holako ideia orokorra izan dezazuen. Kanales en directo, novedades, aukera anitz dauzkazue. Izan ere, streaming plataforma hauek normalean beti ere edukin aukera asko daukate danik. Plex dalakoa. Beste streaming plataforma multimedia berria. Multimedia fitxategiak edozein gailutan antelatzeko eta kudeatzeko aukera emango dizue. Filme, telesail eta holako telebista programa liburutegi zabala eskainiko dizkizue. Doainik danez, bebai, publizitatea, bebai, hori izango duzue. Zeuen pantailetan. Hora, adibidez, badeko zu holako interfaz dalakoa, holako pantailazoa, eta zeuen ordenagailuetan adibidez holako saiakuntza egiten baduzue, honakoin topatuko zarie. Plex dalako honekin. Aukera asko, pelikula, serie, hor adibidez, kategoria desberdinak izango dituzue eskuragai, telebista, zuzenean. Azkenean honena forgatzea, saiatzea, danarekin jolastea baino ez da izango, eta goko baduzue, aurrera Plex dalako multimedia streaming plataforma honekin. RTV Play, hau da, Radio Televisión Española dalakoa, hau da, doako streaming plataforma. Askok eta askok baliteke ezaguna izatea edo zeuen mugikorrekin izatea. Azken finean hemen, batanakarik topatzeko aukera izango duzue. Zuzenean ikusteko aukera, pasadan astean emandako programak ikuste aukera eta aukera zabala. Telesailak, sinema, programak, kirola, danatarik, bai nagusientzat, zein umeentzat. Hora bidez badeko zue series, zine, danatarik, informatiboak eta aukera zabala. RTV Play dalakorretan, bai, ordenagailu, tablet edo zeuen mugikorretan. iVoox. Orain arte holako streaming plataforma asko hori buruz hitz egin dugu. Normalean, telebista, programa, pelikula eta telesailak ikusteko, baina danatarik nahi baduzue, iVoox da zeuen plataforma. Izan ere, dana ez da pelikula, programa eta filmak. iVoox doako online plataforma duzue, baina gauza da, plataforma honetan era guztietako audioak entzuteko eta deskargatzeko aukera duzuela. Hau da, irratsaio, programa, audioliburu, hitzaldi, podcast eta danatarik. Hau da, entzuteko da aukera zabala. Azken finean, iVoox zen desberdintasuna hoize da, audioa entzun, partekatu eta deskargatu. Hau da, mota guztietako podcast, irratsaio, hitzaldi, audioliburu eta askoz gehiago. Orain arte, bai pelikula, programa, baina iVooxenaz,
zeuek entzuteko edukin izugarria daukazue. Hor adibidez, zeuen ordenagailuetan adibidez, edo mobiletan, mugikoroetan, tabletetan, iBox jartzen baduzue, hau da, ordenagailua da medio, zeuen bilatzailean iBox idatzi eta aurrera. Eta zeuen mugikor edo tabletetan, bai Android edo iOS erabiltzen bai duzue, aplikazioa instala ezazue. Bertan badekozu gai asko, hau da, tematika desberdinak, hor adibidez, e-commerce, crímenes sin resolver, relatos, hezkuntza, educación, teknologia, elkarrizketa, hau da, podcast, audioliburu, irratsaio, anitz eta edukin zabala daukazue. Bai, momentuan entzuteko, zuzenean entzuteko, edota orain dela hilabete bat emandako irrati programa bat berriz ere entzuteko. Eta nahi izan ezkero, zeuen gailuetara deskargatzeko. Beraz, podcast zaleak bazerate, iBox da zeuen aplikazioa. Beraz, gogoratu eta orain arte esandako guztia laburbiltzeko kontuan izan. Euskal Herria maila dagokionez, primeran streaming plataforma duzue. Baina horrez gain, streaming plataforma gehiago ere badauzkazue. Bai, doainik eta doainik ez direnak. Beraz gogoratu, telebista zaleak bazarate, saiatu ezazue. Hau ez gain, askoz gehiago daude, baina hauek normalean ezagunak dira. Honena, zeuen mugikoretan instala itzazu eta frogatu. Mila esker bertan egoteagatik, zuzenean gurekin egoteagatik. Gogoratu, kazetagunea erronka gehiago dauzkala, desafioa eta erronka gehiago. Eta astero zeuen etxeetara bertsio eta olako gauza berriekin gatozela. Beraz, adi egon zaitezte. Egun ona izan dezazuela eta kazetagunaren partetik, kazetaguneko lantalde guztiaren partetik, egun ona izan dezazuela. Hurren arte, agur!